Zorrotza baina solidarioa eta iraunkorra ere horrela da gobernu kontzeioak onartu duen aurrekontu proiektua, ostiralean legibiltzarrera eraman godeina. Aurrekontu hauekin, kriziaren laguntza sozialetan esportzan egiten da. Beharra, duena laguntza izan dadin. Honako hauek dira legegintza berrikuntza nagusiak. Fundazioen eta partzuergoen kontuak lehenengoz lege proiektuan sartzea bermeen zenbatekoa handitzea, bosteun eta berrogeta mar milioi eurokoa delarik, langile eriaren eselako askunderik ez egitea, ordain zariak izostea eta diru zaintzen kudeak eta hobetzea. Hau esek izango dira... Ba hiru helburu nagusi dituen plegua sortzea, gizarte zerbitzu eta prestazioak bermatzea eta aurrekontu egonkortasuna eta zerga sendotzea ziurtatzea.